Igandean du sortarazia, jauzerukoak argia. Igandean du maite zegina, munduko lehen eguna. Dene batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Dene batean eskerrak eman, zeruan eta Eta Espiritu Santuaren izenean, aita errukitsua eta jainko posemailea izan bedi zuekin. Zenide maiteok, urtin zeharreko azkenengo eguna dugu gaur, bihar ja bezperako meza izango dugu, abendualdia ere hasiko dugu biharkoarekin, eta gaur urtin zeharreko egunak bukatzen zaizkigu. Eskerrak ematen diogu gure jangoikoari, eta eskatzen diogu presta ezala geure bihotza, eta presta ezala geure anima, eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Berotu jauna zeure fedenon bihotza, salbamenaren egintzan gogotik parte hartuz, zure errukiaren ondasunak ugariago iritsi ditzaten. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizibeizera, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsia liburutik. Nik Joanek aingeru bat ikusi nuen zerutik jaisten, lurrazpiko leizeko giltza eta kate handi bat zeramatzan eskuan. Atzeman zuen erenzugea, antzinako zugea, hau da, deabrua eta Satanaz, eta 1000 urterako lotu zuen. Leizera bota, sarrera giltza zitsi eta zigilatu zuen 1000 urteak bete arte, aurrerantzean herriak lilura ez zitzan. 1000 urte hauen ondoren, pixka baterako aske gelditu behar du. Tronu batzuk ere ikusi nituen, haietan eseri zirenei epaitzeko ahalmena eman ziren jainkoak. Ikusi nituen Jesusen testigantza egiteagatik eta jainkoaren hitza hotz egiteagatik lepoa moztu zietenak ere. Hau da, piztia eta beronen irudia gurtu ez zituztenak, eta haren marka bekokian eta eskuetan hartu ez zutenak. Hauek bizira itzuli ziren eta Mesiasekin errege izan ziren 1000 urtez. Tronu handi zuri bat ikusi nuen, baita bertan eseria zegoena ere. Beronen aurretik ihes egin zuten lurrak eta zeruak eta aztarnarik utzi gabe desagertu ziren. Eta hildakoak ikusi nituen, haundi naiz txiki, tronuaren aurrean, zutik, liburuak ireki zituzten, beste liburu bat ere ireki zuten, biziaren liburua, eta liburuaren idatzirik zegoenaren arabera, epaitu zituzten hildakoak, nor bere egintzen arabera. Itsasoa bere baitan zeuzkan hildakoak itzuli zituen, eta oro bat, erioak eta hilen egoitzak eta nor bere egintzen arabera epaitu zuten.
Orduan erioa eta hilen egoitza zuzko aintzirara bota zituzten. Zuzko aintzira bigarren eriotza da. Izena biziaren liburuan idatzirik ez zutenak ere zuzko aintzirara bota zituzten. Nik Joanek zeru berria eta lur berria ikusi nituen, desagertuak baitziren lehenengo zerua eta lehengo lurra, eta itsasorik ere ezen. Hiri santua ikusi nuen, Jerusalem berria, zerutik jainkoagandik jaisten, Andregaia bere senarrarentzat bezala apaindua. Jaunak esana. Ona jainkoaren bizilekua gizakien artean. Ona jainkoaren bizilekua gizakien artean. Akitzen ari zait barrena, jaunaren tenploko atarien irrikaz, nere bihotzak eta gorputzak pozo iude giote jainko biziari. Ona jainkoaren bizilekua gizakien artean. Txoriak aurkitu du etxea, baita enarak ere kumeentzat abia. Zure aldareak jauna algustiduna, ene erregea eta ene jainkoa. Ona jainkoaren bizilekua gizakiaren artean. Zorionekoak zure etxean bizi direnak, etengabe zu goresten. Zorionekoa bere indarra zugan dutenak, gainez gain doaz. Ona jainkoaren bizilekua gizakiaren artean. Aleluia, aleluia, aleluia. Izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari baita zuen askapena. Aleluia, aleluia, aleluia. Hauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos una parábola. Fijaos en la higuera y en todos los demás árboles. Cuando veis que ya echan brotes, conocéis por vosotros mismos que ya está llegando el verano. Igualmente vosotros, cuando veis que suceden estas cosas, sabed que está cerca el reino de Dios. En verdad os digo que no pasará esta generación sin que todo suceda. El cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Jaunak, esana? Lukasen evangelioa dugu, bukaera ez, baino bukaera xamarrean dago gaurko evangelioa. Eta Jesusek bere jarraitzaileei, bere diszipuloei, bere apostoluei esan die hil egingo dutela. Eta ez bakarrik hil egingo dutela, baizik eta berpiztu ere egingo dala. Eta etorkizun batean ere mundua bukatuko dala. Eta jarraitzaileak, apostoluak, gelditzen dira munduan gertatu behar diran gauzekin. Berdintzaio, Jesus hil edo berpiztu kodanik, baizik eta nola ikusiko dugu guk mundua, kreazioa, dana bukako dala. Eta Jesus horri biltzen da, esplikatzen hori. Esanez,
bukatuko da. Baina bukatuko da zerbait sortuta dagoelako. Sortutako dana bukatzen da. Baina sortu eztan hori inoiz ez da bukatuko. Eta sortu eztan gauz bakarra da jainkoa. Horretxegatik bukatzen da gaurko evangelioa, el cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Los discípulos estaban centrados en qué iba a pasar con la tierra, ¿vale? Tú te mueres, sí, nosotros nos quedamos aquí y nosotros, si no tenemos tierra, ¿qué hacemos? ¿Qué va a pasar? ¿Cómo vamos a ver? Y estaban centrados en eso, ¿no? Pero Jesucristo les dice, pero no os preocupéis por eso. Si es que lo importante no es eso, sino que lo importante es que yo no pasaré. Mis palabras no pasarán. Mi amor por vosotros nunca pasará. Y nosotros, como aquellos discípulos, estamos mirando cómo pasa el tren. La vida sigue y nosotros mirando al tren. Pero no nos preocupemos por el tren, que el tren pasará. Pero nuestra alma no pasará. Nuestra alma irá al encuentro con Él. Y si no hemos hecho nada en nuestra alma, ¿qué pretendemos hacer delante de Él? Es como que ese que nos da una cesta, ahora que es tiempo de castañas o ha pasado, vete a coger castañas. Nos dicen nuestros padres, ir a coger castañas que vamos a asar. Y no vale las castañas del Eroski o del BM, sino del árbol. Y allí vamos con la cesta, pasamos toda la mañana y volvemos con la cesta vacía. Pero hijo mío, ¿qué has estado haciendo? No, es que había un monte precioso, he subido al monte, me he olvidado de las castañas, he estado allí, me he encontrado con un amigo, he ido a tomar un pote con una amiga, era pinchopote también, y pues me he liado y la cesta sin llenar. Y nos va a pasar a muchos también, a nosotros, que nos liamos en la vida mirando al tren y el alma sin llenar. Y el alma no se llena de castañas, El alma se llena de Dios. Y no de el alma se llena de Dios, pero en el amor. Y no de un amor, no de un amor propio, sino acoger aquel amor que Dios nos tiene regalado para cada uno de nosotros. Y eso no entra solo a la bandeja, No tiene que ponerlo como las castañas. Tiene que llenar el alma. ¿Sí? Pues hoy le pedimos al Señor que llene nuestra cesta, que llene nuestra vida, que llene nuestra alma, para que ese que va a nacer dentro de unas semanas pueda encontrarse un alma llena de amor y que no habite en un alma llena de frío, llena de eco, llena de nada, sino que nos encuentre llenos de amor. Y eso se hace de una sola vez, y de una sola forma, con Dios, abriendo nuestro corazón, abriendo su alma, y ahí Él nos llena la vida, Él nos llena el alma. Espirituak eraginik eta Jesusekin bat eginik aurkez dezaizkigun aitari geure eskariak. Emaguzu Eliz elkartea osatzen dugun hoi zeure espirituaren indarra, Jesusek utzi zigun misterioa leial betetzeko. Eska dezaiegun jaunari.
Iguzu izan gaitezela bihotz zabal bakardadean naiz ezinean daudenentzat, adinekoentzat naiz gaixoentzat, gutxietxi eta baztertuak daudenentzat. Zuk diezu maitasuna erakutz desaiozun. Eska desaiogun jaunari. Egizu ager daitezela espirituak Eliz elkartean piztutako eginkizunak, banatutako karismak eta evangelizatzeko zerbitzuak beteko dituzten bokaziodunak. Eska desaiogun jaunari. Onarritzazu hildako zenide guztiak zeure besoetan. Kristoren garaipenean parte hartuz, bizi betea goza dezaten betiko. Eska desaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Atua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurrain darrak eta gizakiren lanak sortua. Hau, xengo zaigu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau, xengo zaigu, betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuri jaun handi horri, aurkezten dizugun eskaintza honek, iriz dezaigula zule ial zerbitzatzeko grazia, eta eman dezaigula betiko zorienaren fruitua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti erekorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera egin duzu gauza guztien buru, eta beraren betearen betetik eman diguzu guztioi, izatez jainko izanik ezer ez du egintzen, eta gurutzeko bere odolaz zerulurrak baketu zituen. Hori dela eta denen gainetik goratu duzu eta salbatzaile egin, haren esanera jartzen diren guztientzat. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiarekin zeuraintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu, Santu, Santua, diren guztiren jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure bizitzak. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan.
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oreigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugu Jose Ignacio, Juana, María Ángeles, Kepa, Jesús, Sebe, Ana Mari, Valentín eta Mikaela. Eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukezak izkigorren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegon ez gero. Ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurogunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estugaldietan sendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea.
Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Honemen, jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna. Ostia bizi zara, gauta egunigaki, maiteko zaitu, bihotz-bihotzekin, maiteko zaitut Sagrarioan bakardadean, horri junpean baztertu, baina gu Jesus zumaitatzea, eloiltzea nahi dugu, Egin dezagun otoitz. Jainkoal guztiduna, misterio santu honetan, zurekin bat egin ahal izateko posa eman diguzu. Egizu ez gaitezela behin ere urrundu, on guztien iturri zaren horrengandik. Jesukristo gure jaunaren bitartez, ostirala dugu eta ostiraletan egiten dugun bezala, Jesus gurtzeko aukera izango dugu. Es viernes y como todos los viernes tendremos ocasión de adorar al Señor al finalizar la Eucaristía. Jauna zuekin, eta bdeinka zeitzatela jangoikoal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Nere amak Txilaztana ni zuretzat arnazu lagunduta
beti zeroratu nazazu. Lagunduta gorde beti zeroratu nazazu. Ama batek ezin badu semea gaizkikusi, nola amarik onenak alizango nautzi. Nere ama txitaztana ni zuretzat arnazo. Lagunduta gorde beti zeroratu nazazu. Lagunduta gorde beti zeroratu nazazu. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.